Nire etxak 6 urte kumplio ditzuenean, bueno, gu bazarrea joan gauza bizizetera, porque amama gaixo izauleko. Eta nik 5 urte nakan, nazazpi urte mahatu izan, amama itzanean, danak torro ginen kalera. Da aixat txoferra etxen. Da, aixak, zemede ginen da bizi hori, lapiza erregala ziren. Baina lapitza, hola hoxe lapitza zen, hola me, eta hola bastoia. Lapitza hori hartu nahan da, nek hori nahi zako izen da, erregaldua, oin, orduan eginen da bako egiten. Arreza egiten zuen da, haxe. Da, guratzen nahi zaitxak, hau zetako bat, hau betxu, arrezi etxen dut, hola eta hazitzen, papelian etxen. Da, izan zian etxak, betxu hola xe dibujazen, autu engu izunik. Zein zian, hola egin hola da, eta hola ipini, da gero Holanda, atxurre maten egorrek. Bai, da diabetezen joan zan da, errogarak epinizio zen da, autu hola zen, akabo. Da ni berraz urte gine, akoratzen nahiz, lehu zuen etxean, jola zian, dana zau zetan, eta ez miak, jola zaitxean. Da liburua zakan, bat mausisa zan, liburu zarra goni baino, eta eskola bastante aurria zan, enziklopedia bat zakan. Enziklopedia, zabalduna banda, ikusten nago santu guztia bitxea eta betitxea. Don Juan Prinz zaldi gainean, zakan, historia de España, zaldi gainean Don Juan Prinz. Hau zein bihot. Da inaban, horreat izaten, dibujuan ez da bada eskolara bidea. Dibujuan egin bidea egin. Y afición de verdad. Para tener constancia. Hacer la constancia. Nik etxen, esperando, berezik ez dut, maizu izen naiz. Zuri emate zuen muestra bat eta zeat iztuzu mia handagoan moruan. Gaizki indozu, borra, ondo, hola zen, esperando. Orduan da zer guztia, zer guztia. Eta nik honek egin ditxuten darrak egin ditxut, liburuak, ikusi zuen zeba liburuak gaten. Eta liburu horrek, hartzen dut eta hau hileike, eta ziri zaba lehenko torriak etxen. Gipuzkoako torriak etxen, ermitxak. Diti fruta dut, bai ibiltzen, da dila, da duda baina jakitzen, eta gene historizia bastante zartua eta asko. Azokitxe zen orduan, zer hundizia zeuden, Ameriketara joata diru egin zagarrotzen zaben, etortzen ziren ben, aberaztuta. Hain urrezko begin da, danak etortzen ziren. Eta erdixak, asko egin ditxen. Hori neun nahiz. Pensaban, ya sabes, el hombre nace en cualquier sitio, donde Dios quiere, y vive donde la mujer quiere.